150 beraz Euskal Herritik Tindufeko kanpalekuetan, baina gogoratu beharta, Elorrioko Institutu bateko kideak eta Debako gaztegunekoak ere, ez zirela joan, abisu hori, larrialdi eta antiterrorismoari lotutako, terrorismoari lotutako abisu hori tarteko, erabakizu delako prudentziaz ez joatea. Hori da momentu honetan Sahararen bueltan bizi den giroa, eta Gran Canarian daude lau legebiltzarkide hauek, aiunen hegazkinetik jaitsi izan ez zutenak, haien artean Josu Estarrona ere bai. Estarrona jauna, egunon? Egunon. Biharaguna gaur, atzoan ze azalpen eman dizkizuete zuei? Eman badizuete bat ere? Bai, inongo azalpenik gabe jarraitzen dugu, gaur egun zergaitik kanporatuak izan ginen, Saharar okupatuetako lurraldeetatik, eta oraintxe gaur demen, hori Las Palmaseko Gran Canariaretan berriro eta aireportuan ja Euskal Herrirako bidean. Zuek ze baimentzen duten lurralde okupatuetara sartzeko? Baimeni baino, printzipioz ez dago eskubide internazionalean, ez dago hori ukatzen duenik, pertsona berdinak ezin gaitezkenik bertaratu eta bertan egon, baina badakigu batzuek uko egiten diotela eskubide internazional horri eta zuzenbide internazional hori barkatu, eta guri inorketzigun azalpenik eman, eta egia da Espainiar estatuko kanpo ministeritzarekin eta harremana eginda genuela, eta printzipioz esan ziguten jakinaren gainean zeudela, baina ez zuen esertarako balio izan. Hain zuen ere, Karmelo Barrio entzuten dugulako esaten, ez? Autoritateren baten jakinarazpenak etorri beharko zukela hegazkin horretara, ez zen iritsi, zergatik eskatzen zuen hori Barrio jaunak? Guri Saharar atuendoarekin edo jantziekin gerturatu zen gizon bat, askotan egiten dute horrelako atretxoa, esanez, tribu baten burua zela. Eta horrek esan zigun, ongi etorriak ez ginela, eta, buelta emateko. Eta gizkinetik ezin ginela jaitsi. Hori izan ziren azalpen bakarrak, baina hori, inongo autoritaterik ezen gerturatu bertara. Kontua da ez da lehenengo aldia. Orduan, hemendik aurrera, zer egin litekalakorik berrez ez gertatzeko, zein eta berrez errepikatzen den gauza bat, zein lezake legebiltzarkide batek, Euskal Autonomia Erkidegoan hautatua izan den persona batek, eta zentzu horren autoritate den persona batek, zer egin lezake hori gauzatzeko, bisita hori gauzatzeko? Egia esan eta zoritzarrez ezer gutxi. Sortea izan, baina ikusi dugu zein den Maroko erreinuaren jarrera eta talantea, eta zaila bat ere konbeni ikustea eta munduak ikustea bertan gertatzen ari dena eta zenolako sarraskia eta eskubideen urraketa sistematikoa egiten dioten Saharar herriari, eta beraz, naiz eta Euskal Legebiltzarkidea izan, edo beste legebiltzarkide eta autoritate bat izan, edo herri ordezkari, ez zaila ezer importa zentzu horretan, beraz, ezer gutxi egin daiteke. Bukatzeko, Estarrona jauna, zuek ze helbururekin zinduazten, ze agendarekin zinduazten ara? Genituen lotuta hainbat bilera, eragile sozial ezberdinekin, batez ere giza eskubideen alde lan egiten duten eragileekin, baita ere preso dauden familiarrekin gogoratu behar da. Azkenengo astea hauetan, ikasle mugimenduko burua den eta blogaria den tipo bat 12 urtetara kondenatu 12 urteko kondena esarri diotela, baita ere aurreko astean aktivista saharaui bati 6 hilabeteko kartzela zigorra, eta azkenengo honen familiarrekin eta biltzekoak ginen, baita ere hori bertan lurralde okupatuetan dauden eragile eta instituzio ezberdinekin, baina ez da posible izan, eta beraz zentzu horretan pena handiz, baina baita ere apur bat zeozer positiboa ateratzea aldera, bidaiak izan duen oihartzun mediatikoa erekin batera, helburu bat ere lortu dugu, eskuratu dugu, eta jarraituko dugu hemendik aurrera, pixkat honi oihartzuna emanez, eta orain tokatzen zaigu hori talde artekoa legebiltzarrera bueltatu, eta informe bat egin, eta kexa formala ere Marokora bidali. Josu Estarrona, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko, Euskal Telebistan eskaineteko tartenengatik, bidea hon. Bale, mila eskertu egin.